Txernu lehenengo kaletik Portugalete, bigarren kaletik, Kaiku hirugarren kaletik, Rafa de Alonso. Stop tripulaciones. ¡Aupa Garbia! Urten dabe ja, bost ontziak. Hortxe ba, Berteo lehenengo kaletik, bigarren kaletik Portugalete, hirugarren kaletik Kaiku, laugarren kaletik Raspas, Areetako taldea, bosgarren kaletik Deusto. Vamos a ver qué ocurre, no tiene nada que ver. 20 segundu. Recordamos que entre décimas se clasifican en quinta posición Bermeo, dejando fuera a una de las que a priori eran favoritas, como era San... Pero ya veremos, la igualdad será también en esta regata, ya presuponemos máxima. Vamos a ver esos tiempos oficiales en la categoría absoluta féminas. Nagusietan, nesketan, ba, Deusto izan da garaile, txapelduna bera, 9, 53, 53, 9, 53, 53 para Deusto, Kaiku segunda, 10, 0, 3, 43, Kaiku bigarren, 10, 0, 3, 43, hirugarren postua Getxo, 10, 0, 5, 10, 10, 0, 5, 10, hirugarren postuan Getxo, cuarta posición, laugarren Portugalete, 14, 10, 14, 24, eta bosgarren postuan Ondarru, 10, 18, 0, 4, 10, 18, 0, 4 para Ondarru. Ba, sartu dadila azkenengo finaletan, gizonezkoetan juvenil mailan, eta zelan ez, gero, ba, nagusietan, gizonezkoetan be bai, bi final honek geratzen jakuz. Baina goazen ba, gazte mailako final horretara. Ja hurbiltzen bost ontziak lehenengo maniobra puntu horretara. Gogoan izan. Favoritoen artean zeintzuk? Ba, gatzala esatie, bai, esan leike Portugalete, esan leike Kaiku, Raspas bera be, ba, ondo ibili da, hortxe ba, bost ontziak, ja maniobraten, ia ba denborak. Bermeo 2.17, Portugalete 2.14, Kaiku 2.13, Raspas 2.15, Deusto 2.16. Beraz, 3 segundotan lau ontziak. Bermeo 2.17, Portugalete 2.14, Kaiku 2.13, Raspas 2.15, Deusto 2.16. Por lo menos en 3, 4 segundos, todas las tripulaciones. Aurretik hori bai, Kaiku 2.13ko denboragaz. Kaiku en primera posición en apenas un segundo con Portugalete, 2 con Raspas, las 5 tripulaciones en un pañuelo. Beraz, ikusiko dugu zer gertatzen den bigarren luzean. Ya se acercan ya a medio largo para la segunda referencia. Kaiku es una de las favoritas, pero viendo la regata de ayer, en la que nadie perdonó nada, veremos lo que ocurre. Se acercan ya las 4 o 5 tripulaciones. Vienen muy cerca, no hay tiempo ahí para el respiro. Kaiku primero, parece que viene en primera posición. Portugalete y Kaiku vienen las dos. Deusto también parece que adelanta puestos. Bermeo también está en la pelea. Atención a las 5 tripulaciones que se acercan ya a la línea de meta. Segunda maniobra ya, vamos a ver qué ocurre. Portugalete, Kaiku, Deusto, Bermeo también por la calle 1 y Raspas también en un pañuelo. Las 5 tripulaciones en un pañuelo. Atención, vamos ya azken, bigarren ziaboga hartzera. Hortxe datoz Deusto, Kaiku, Portu, zeo zer aurreratuta, Raspas de hortxe datoz. Kaiku, Deusto eta Portu. Raspas bai, delikatu. 3, 5, Portu, Portu emoten du lehenengo postua. Portugalete, maniobra, Kaikuk egin duena. Kaiku maniobra, ikaragarria, aurrera. ¡Dale, Bermeo! Egin duen maniobra benetan ikaragarria, Portu eta Kaiku benetan. Laugarren Raspas, bosgarren Bermío. Vamos a ver esos tiempos. 2.28 para Kaiku, 2.28 para Portu. 2.31 para Raspas, 2.31 para Deusto. Bermeo, 2.34. Espectacular la ciaboga que ha realizado la tripulación de Kaiku, que entraba algo más retrasada con respecto a Portugalete, pero ha cogido la delantera gracias a esa maniobra. Los jueces dan el mismo tiempo, 4.28 para ambas embarcaciones, Portu y Kaiku, 4.28. 4.28, Portugalete eta Kaikuk egindako bigarren maniobra horretan. Benetan gauzak estu, bigarren edo, ziaboga honetan, final honetan. Las dos tripulaciones se disputan ese campeonato, pero sin muchas alegrías, ya que en 3 segundos están Raspas y Deusto también, y algo más retrasada ya Bermeo. Una final muy igualada. Veremos a ver si Raspas y Deusto se enganchan a esa pelea por el primer puesto. Ya vamos en el tercer largo. Hortxe ikusten dugu Kaiku emoten deu zeo zer aurreratu dauela, baina Raspas beu hurbiltzen dala emoten dau, arantz emoten dau. Ikusiko dugu, benetan be ikusgarria izan da. Bigarren ziaboga hau, gazte mailako estropada honetan, mutiletan. Vamos a ver qué ocurre en el tercer largo. Ya las fuerzas empiezan a flaquear. También al speaker. Y se acerca ya a esa maniobra. Parece por aquí, a vista de juez de meta, que Kaiku va algo más adelantada, pero Raspas y Deusto también se acercan. Portugalete, Kaiku, Raspas y Deusto, también Bermeo en esa pelea. Vamos a ver esa maniobra. Ahí va Kaiku, ahí va Portu. Ahí va Kaiku, ahí va Portu, las dos. Kaiku algo más adelantada. También Deusto, también Raspas. Ahí me parece que se ha quedado Portu ahí. Parece que Kaiku, vamos a ver esos tiempos oficiales, pero en un segundo prácticamente, ya lo adelantamos. Kaiku 7-0-0, Portugalete 7-0-1. 7-0-4 Deusto, 7-0-5 Raspas, 7-0-8 Bermeo. Beraz, 7-0-0 Kaiku, 7-0-1 Portugalete. Segundo bateko aldea, bi ontzien artean, eta Deusto hirugarren 7-0-4, laugarren Raspas 7-0-5, Bermeo be pelika horretan, 7-0-8ko denboragaz. Kaiku Portu en un segundo, ya veremos este largo final. ¿Qué es lo que ocurre con estas dos tripulaciones? También Deusto y Raspas se acercan ya en este último largo. Atención, preparamos ya la foto finish, porque va a ser un final de infarto. Adelantamos ya. Estu egongo dala asuntoa, hortxe datoz Kaiku eta Portugalete, Portugalete eta Kaiku azkeneko paradatan, Deustok be peliko horretan sartu nahi deu, hortxe datoz Kaiku, Portu, Portu, Kaiku, Deusto, bi hiru ontziak, emoten dugu aurretik datozela Portu eta Kaiku, hirugarren postuan Deusto datorrela, hortxe datoz, Kaiku eta Portu, Portu eta Kaiku, bi eta hiru kalea, Kaiku Portu, Portu Kaiku, adi, segundo bateko aldea, bi ontzia Deusto be peliko horretan sartu nahian, Kaiku Portu, Portu Kaiku, bi ontzia aurretik emoten du Kaiku datorrela, adi, azkeneko txanpa sartuta, Portugalete be parada gora, hortxe datoz bi ontziak, adi Kaiku, Kaiku, Portugalete nahi deu, hor piloa sartu, Kaiku, Kaiku zer da, baten erdia Kaikurentzat, eta Kaiku, ja Kaiku, ja Portu, ja Deusto, Raspas, Bermeo, Raspas, Bermeo, ja Raspas, eta ja Bermeo. Zorizona beraz, bost ontziei eskaini dozkuen estropadagatik, baina Kaiku. Portugalete eta Deusto batela pesatera, batela pesa behar duzue, Kaiku, Portugalete eta Deusto, estropada bikaina eskaini doskue. Gazte mailako bost ontzi honek be, zorionak, Kaikuri, benetan be, ikaragarria, segundo batean egin dabe estropada guztia, batek aurretik, bestek aurretik, klabea izan leike, bigarren ziaboga hori, Kaikuk egin dauan bigarren ziaboga hori, benetan be, atzetik sartu eta aurretik urten duelako. Bai. Pesaje, Portugalete, Kaiku y Deusto, pesaje. Eta vamos ya con la última final. Azkenengo finala ya. Final hau be, ia zelaku dugun, orain arte ba bueno, ez dutela. Eta adi, ia ze denbora egiten daben bost ontziek. Denbora onak egongo direla aurre ikusten dugu, ikusite eskaini daben nivela, batez be lehenengo kaletik doien zierbanak. Espera, espera. Stop, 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 stop tripulaciones. Stop tripulaciones. Zierbenak eta stop. Urten dabe, bost ontziak, hortxe doiez, gaurko Bizkaiko txapelketako azken finalean parte hartzen daben bost ontziak. Zierbana lehenengo kalea, Deusto bigarren kalea, hirugarren kalea Bermeo, Itsasoko 14 eta bost Kaiku. 20 segundu. 20 segundo, igarota, hemen ez dugu atzera bueltarik. Hortxe doiez, bost ontziak, favorito nagusienetarikoa, edo nagusia, lehenengo kaleko zierbana, ikusiko dugu hori bai. Besteen erreakzioa, zer gertatzen dan estropada honetan. Ya van las cinco tripulaciones ya. En el primer largo, vamos a recordar el tiempo de juveniles. Txapeldun, garaipena lortu duguna Kaiku izan dugu. 9:10, 97ko denboragaz, Portugalete izan da bigarren, 9:12, 33, Deusto hirugarren, 9:15, 29, Raspas laugarren, 9:31, 37, eta Bermeo bosgarren, 9:33, 35. Estos son los tiempos de la categoría juvenil masculina de la final anterior. Campeón de Vizcaya Kaiku, 9:10, 87, segunda posición para Portu, 9:12, 33, completa el podio Deustu con 9:15, 29, cuarta Raspas, 9:21, 37, Bermeo, quinta posición, 9:23, 35. Vamos ya acercando ya las tripulaciones al primer largo. No vemos la baliza de la primera calle, pero muy cerca de las cinco tripulaciones, algo más retrasada parece que se queda Kaiku, pero es mucho decir desde aquí. Ikusiko dugu zer gertatzen den lehenengo puntu horretan, erreferentziko lehenengo puntu horretan, hortxe doiez bost ontziak, maniobra edo lehenengo maniobra egiteko prest. Ja maniobraten ja, hortxe Sotera be ikusten dugu maniobraten, Bermeon, aurretik eta Zierbana ja hemen badator, Zierbana hemen badator, lehenengo postua nabarmen ganera. Nabarmen ganera, lehenengo luzean, Zierbanako ontzia, ia bat denporak. Une batetik bestera emango duguz. Hementxe denborak. Zierbana 2:07, Deusto 2:14, Bermeo 2:15, Itsasoko Ama 2:13, Kaiku 2:16. Primera posición, Zierbana 2:07, segunda posición para Itsasoko Ama 2:13, Deusto 2:14, Bermeo 2:15 y Kaiku 2:16. Primera posición, como decíamos, de la gran favorita de esta final, calle 1, Zierbana. Hortxe datoz Garipoak lehenengo postuan, ikusteko izango da ze denbora beteten. egiten daben gaurkoan, ze denbora egiten daben, Bierbanoko batelekoak, pasaden urtean dena ere irabazi eben, Bizkaiko txapelketa, Euskadiko txapelketa, Espainiako txapelketa, aurten be, bide horretan, doiez galipoak, baina ondino, estropada asko geratzen da, hortxe datoz galipoak lehenengo postuan, Zierbana lehenengo kaletik lehenengo postuan, bigarren posturako lehia estua, Deusto, Bermeo eta Santurtzi, lehia estuan, hiru ontzi honek, Santurtzi emoten deu, bigarren postuan datorrela, Zierbana lehenengo postuan nabarmen argi, hirugarren posturako lehian Deusto, Bermeo, Sotera, ikusten dugu bigarren postuan datorrela, adi beraz, bigarren posturako borroka hori, Zierbana lehenengo nabarmen, bigarren eziago gara heltzen ja, Galipoak, ia ze denbora beteten dabe. Hortxe ba, Zierbanako mutilak, ziaboga egiteko prest. Ja, Zierbena, adi Deusto eta Sotera eta Bermeo, hortxe datoz hiru ontziak, Sotera ja, Sotera Deusto, eta Bermeo atzerago, Sotera eta Kaiku bardinduta, zeo zer atzerago. Bermeo eta atzerago Kaiku. Lehenengo posturako ez dago zalantzarik, edo Zierbana lehenengo postuan, ia denbora horrek, Zierbanak 4:12, 4:12 para Zierbana, Deusto, Bermeo y Itsasoko Ama, 4:22. Mismo tiempo para las tres embarcaciones, es el que dan los jueces. Y Kaiku, 4:32, tiempos de la segunda maniobra. Nos daba algo más retrasada Bermeo, pero los jueces dan el mismo tiempo, 4:22. Esos son los tiempos oficiales. Por lo tanto, pero no parece que hay emoción para el primer puesto, pero sí para el segundo puesto. Ahí tenemos a Deusto, Bermeo y Santurtzi, que se disputan esa segunda plaza. Zierbena por delante y Kaiku en quinta posición. Tercer largo ya para las cinco embarcaciones y Zierbana ya que se acerca a esa tercera maniobra. Ya un cuarto de largo les queda ya a los galipos para esa tercera maniobra. Hortxe doia, Zierbanako mutilak lehenengo postuan, eta lehia benetan estua, ikusgarria, Deusto, Bermeo eta Santurtzin arteko lehia hori, edo borroka hori. Hortxe doiez, lau ontzia, bost ontzia, Kaiku atzerago geratzen ari da. Kaiku se queda algo más retrasada. Ayer también se metía, justo en la pelea con Arkote en esta final, en apenas un segundo o 2 segundos de diferencia con los de Plentzia, pero lo que está claro es el primer puesto. Ahí van a la maniobra, la tripulación de Zierbana, ya maniobrando. Vamos a ver cómo salen, ya están saliendo ya, ya está maniobrando ya Zierbana. Ya sale Zierbana, último largo para los galipos, ya maniobran Santurtzi, Bermeo y Deusto. Las tres tripulaciones prácticamente en el mismo tiempo, algo más adelantada quizás Bermeo en este caso, pero vamos a ver esos tiempos. Se acerca ya Kaiku a maniobrar la última ciaboga. 6:37 para Zierbana. 6:37 Zierbana. Itsasoko Ama. 6:47. 6:47 Itsasoko Ama. 6:49 Bermeo. 6:49 Bermeo. 6:50 Deusto. 6:50 Deusto. Kaiku atzerago, 7:06. Hemen datoz, gaurkoan, txapela bandera lortuko dabenak ezer larririk ez dala gertatzen. Hortxe datoz Zierbanako ontzian, nabarmen nagusi. Nabarmen nagusi Zierbanak pasadan urtean gertatu zen, iaz gertatu zen modure, Zierbanak aurten be, titulu hori, bandera hori, etxera eramango dau, hori da behintzat. Ikusten duguna, argi eta garbi datozelako aurretik eta bigarren posturako lehia, benetan, foto finisa prestatu, ze hor datoz, Deusto, Bermeo eta Santurtzi, bigarren posturako lehian, Benetan estua izango delako bigarren postua eta hirugarren postua. Bi postu txokoan, hor bandera altxatzen dugu epaileak, Bermeo, ba, estriborrera edo baborrera bidaliz, bere kalera bidaliz, Otera, Bermeo, Zierbana, nabarmen aurretik Zierbana, txapeldun handiak izango dira, hortxe datoz azkeneko paladatan, ia ze denbora egiten daren, Zierbanoko mutilak, denbora oso ona izango da, 8, 36, 37, hortxe izango da, bikaina denbora, Sotera adi, bigarren posturako lehia, Bermeo eta Sotera, Sotera sartuko da, Bermeo, Sotera, Bermeo, Sotera, adi, Itsasoko ama, Itsasoko ama, ja, Itsasoko ama, Bermeo hirugarren. Itsasoko ama izan da bigarren, laugarren Deusto, eta bosgarren hortxe dator. Kaikuko, edo barkatu bai, Kaikuko ontzia, azkenengo paladak beteten, eta txapelketa hori amaiera emoten. Hortxe ba, Kaikutzako betxauak, helmugaratzen Kaikuko mutilak. Ikaragarria, Zierbanak egin dauena, guk hartutako denbora dira ez dira ofizialak, baina 8:37 bueltan egon da, 8:37 en torno a ese tiempo, el tiempo realizado por Zierbana. Vamos a ver esos tiempos oficiales. Pesaje, Zierbana, Itsasoko ama eta Bermeo, batera pisatera mesedez. Pesaje de bateles, las tres embarcaciones, Zierbana, Itsasoko ama y Bermeo.